Gaur hemen elkartugarenak Donibaneko bizilaguna gara. Eta bertan, bildu gara urrengo txaiaren 25ean antolatu dugun kontzertu berezia aurkezteko asmoz. Zuregatik rock. Donibane, auzo bizia izan da beti. Egitasmo, proiektu, protesta eta gertakari ezberdinak zeharkatu dute. Eta horietako espazio naturala izan da. Auzo mailako borroka eta dinamikek markatu dute hemengo bizilagunon bizia, gure egunerokoa. Baguada parkean egin nahi zuten gasolindegiaren kontrako protestak, grebak, jaiak, inauteriak, eraso sexisten aurkako mobilizazioak, euskararen aldekoak, euskal preso politikoen aldekoak, atxiloketen kontrakoak, apartheidaren aurkako milaka lagunen mobilizazio nazionalak edo eraildako bizilagunengatik egindakoak. Hala ere, ez da erraza izan auzo honetan euskalduna izatea edo abertzale sentitzea. Euskal Herriaren aldeko lana egin eta auzoa eraldatu nahi izatea. Esto nos ha llevado a sufrir de forma muy dura la crudeza del conflicto político que vive nuestro pueblo, que ha marcado a las diferentes generaciones del barrio y del país. Ha sido decenas de los vecinos y vecinas que han conocido la cárcel, la tortura, el exilio, los cientos de sucesos con diferentes policías, las multas, los golpes, las amenazas o, desgraciadamente, lo más atroz, los asesinatos de nuestros vecinos. Eta batzuetan, egunerokotasunetik atera eta ritmo bizia gelditu, eta gertatu zaigun guztiaren inguruan aritu beharra dugu. Pairaturiko gertakari ezberdinak oroitzeko espazioak behar ditugu. Elkarrekin konpartitu, besarkatu eta baita malkoak isurtzeko ere. Batzuetan, elkarrekin abestu, dantzatu eta gozatu beharra dugu. Zauriak itxi bai, baina batez ere, oroimena oinarri, etorkizuneko Euskal Herria marrazteko, sentitzeko eta bultzatzeko. Porque tenemos mucho que recordar todavía, pero sobre todo disfrutar y brindar todos a una.